Tolosaldeko giltzarriak batu gaitu gaur hemen. Herritik abiatutako dinamika da Tolosaldeko giltzarria eta martxoaren 19ko galdeketa antolatzea du xede. Hemen bildu garen alkate eta hautetsiei herriak eman digu gure udaleko giltza. Orain, herriari dagokio hitz egitea. Zuek duzue giltza. Zuek zarete giltzarri, guztiok gara herri. Giltza, herria, erabakia. Eskualdeko herritar ororen bilgune izan nahi du giltzarriak. Erabakitzeko eskubidea, emaitzaren gainetik, gizarte kohesiorako dagoen tresnarik egokiena baita. Nolako Euskal Herria nahi dugun, erabaki nahi dugu. Gure herritik hasita, eskualdearen indarrez, eskualdeko biztanleon iritziaren babesa. Eta horregatik, hemen bildu garen hautetsiok, herritarren ordezkaritza dugun heinean, begionez ikusten dugu martxoaren 19ko galdeketa. Eta are gehiago, dei egiten diegu herritar guztiei bertan parte hartzera, iritzia agertzera. Herri bat garelako, erabakitzeko eskubidea dugulako, eta herritarron garaia delako. Guztion parte hartzea ezinbesteko baldintza da erabakitzeko ariketa bat aurrera eramateko. Martxoaren 19an, erabaki nahiaren espresio izango gara. Ezberdinen arteko topagune, elkarbizitzaren giltzarri. Europan martxan dabilen trena Euskal Herriko geltokietara iritsi da. Baita guk gobernatzen ditugun herrietara ere. Bertara igotzeko gonbitea luzatzen dizuegu herritar guztioi, honako galderaren inguruan, zure iritzia emanez. Nahi duzu Euskal Estatu burujabeteko bateko herritarra izan? Irudikatu dezagun jende zoriontsua herri libre batean. Bozkatu, zure iritzia jakin nahi dugu eta.